Zagoakizue non dagoen kaskante? Begira, Nafarroako ego aldera joaten bazarete? Beko partera, topatuko duzuen herria da. Eta bertan, erraten dutenez, aspaldi, ardogile bikain bat bizi zen. Manuel izena zuen. Eta urtero, ardoa egin ondotik, kupela hundietan sartu, eta banaketa lanetan hasten omen zen. Joaten zen, Euskal Herriko 7 probintzietako txokoetatik barrena. Eta denetan, eskintzen omen zuen bere ardoa. Eta alba zuen, xoix batzuk ere ateratzen zituen. Eta jendeak, herrian, irri egiten zion. Erraten zioten, Manuel, nia zertarako joan behar zara, Urola kostaraino. Han, ardo gehiago salduko duzula uste baduzu, ekibokatua zaude. Baina berak, maite zuen, ibiltzen zen Arabar herri osatik, joaten zen, Goierritik, eta bertze batzuetan, Isabaraino ere iristen zen. Teun batez, herriren batean galduta zebilela, gizon batekin solasean hasi omen zen. Gizon hura ere, saltzaile omen, eta haren sekretua kontatuko ziola, zin egin zion, kupel bat oparitu ezkero. Eta Manuelek, bihotza handia zuen areketa, kupela eman eta erran zion. Esan bada, zein da saltzeko zure sekretua. Manuel, zuk baldakizu eguzkia nondik ateratzen den. Bai, ekialdetik. Ba hori da egin behar duzuna, ekialderuntzioan. Geroz eta ekialderago egon, orduan eta ardo gehiago salduko duzu. Ez duzu ikustena neguna, lehenago hasten dela. Eta Manueli, logikoa iruditu zitzaion. Beraz, bere bizitzan, egin ez zuena egin zuen. Parri zituen, kupelak bat abertzearen gainean. Lortu arte ikaragarrizko, multzoa. Eta bete-bete zuela karruaia. Abiatu zen ekialderuntz, agurtu zituen herritarrak. Eta bidean, alaxe, abestuz joan zen. Ardo gorri Nafarra, alimentu ona da, edan albaldin bada. Ardo gorri Nafarra. Ekialdean hobe, ez gelditzeko pobre, ta poltsiko badete. Beti daki, saltzen baita garesti, gure txetik urruti. Ideak beti daki. Saltzeko zenbat ardo, zerri aldetan nago, zenbat laran jaoko. Eta orduan txeo hartu zen Manuel, ura etzela trumoi bat kasualitatez pasatua zena. Arik, ekarri baizuen ekaitza, eta engaitzarekin beldurtu zen Manuel. Eta inguruko laran jondoen artean hasi zen babesatu batzen, baina nere etzen seguru sentitzen. Eta hasi zen ezkerrera begira, eskuinera. Eta orduan, ikusi zuen, gizon arlote bat. Azala, berak baino argiago zuena, ilea, finagoa, eta begiak, estuagoak. Eta erran zion Manueli, etortzeko keinu batez. Eta Manuelek, kupel txiki bat hartu, eta atzetik jarraitu zion. Iritsi ziren etxe batera, zapatak atean utzi eta biak barrenera sartu ziren. Atera zituen pare bat edalontzi, gizon arloteak. Eta Manuelek, ardoz bete omen zituen. Eta nolakoak diren gauzak, trago bat eta bertze bat. Orduak aurrera joan ala. Elkar, geroz eta hobeki ulertzen omen zuten. Eta gaua bukatzerako. Anaiak balira bezala ulertzen omen ziren. Eta hala, pasa omen zituzten egun batzuk elkarrekin. Gustora, kontu kontari. Manuelek, Euskal Herriko historioa kontatzen zizkion. Eta gizon arloteak berriz, txinakoak. Eta hala, poliki-poliki agurtzeko ordua iritsi zen. Eta joateko puntuan zela. Gizon arloteak, gelditzeko eskatu zion Manueli.
azkeneko opari bat egin eitziola. Eta atera zion urre poltsa handi bat. Zuretzako, Manuel, zuk ekarritako ardoa, enuen sekula probatua. Eta zure konpainian edanta, opari ederra izan da. Eskerrik asko, baina ez dut behar horren bertze urre. Hain bertze urre edukiz gero ez dut jakin ezterrekin, ze ardoa sos batzuk ateratzeko saltzen dut, eta horrela zoriontsu naiz. Utzazu hemen urrea eta ni pozpozi bueltatuko naiz etxera ez zaitela kezkatu. Orduan, zerbait eraman behar duzu. Ez bada dirua, eman nahi dizu zerbait bereziagoa. Gure erreinuan, ezaguna den zerbait. Eta magikoa dena. Bueno, ba, akaso herrikoak isiltzeko balioko dit, eta ia, ba. Eta hala, abiatu omen ziren laranjondoen artean. Eta laxe kontatu zion gizon arloteak. Beira, Manuel. Nere bir aitona, emperadorea zen, mandarin emperadorea. Eta hemengo laranjondo guzti hauek bereak ziren. Hemengo laranjak banatzen zituen herri-zerri. Eta liburu zaharrek diotenez, nire aitonaren aitona, mandarin emperadorea, gizon handi bat omen zen. Eta bere gorputzaren neurrikoa omen zuen bihotza. Horregatik, herri osoa maite omen zuen, eta baita zaindu ere. Eta egun batez, bere imperioetatik barrena zebilela, herri txiki batera iritsi, eta homo ezagutu omen zuen, Andre txiki bat, fina. Eta badakizu nolakoa den maitasuna, ustekabean iritsi omen zitzaion, eta maite mindu egin omen zen. Eta ondotik, ona etorri ziren bizitzera. Baina mandarina, emperadorearen andrea, etzen bere senarra bezalakoa. Arek, gorputzaren neurrikoa zeukan bihotza. Txiki-txikia, mininoa. Eta bere burua bakarrik, maite omen zuen. Egun osoa, eskatzen pasatzen omen zuen. Emperadorea, etor zaitez, buelta bat eman nahi dut herritik. Eta emperadorea joan, eta arekin ibiltzen omen zen pasioan. Emperadorea, soinekorik eta ederrena nahi dute ekarri! Eta segituan ekartzen omen zion emperadoreak. Emperadorea, urrutiko janariak probatu nahi ditut! Eta haien bila joaten omen zen. Baina egun batez, eskatu zion emperadoreari laguntzeko, laranjonduen artetik bueltatxo bat ematen. Sentitzen dut mandarina, baina gaur ezin zaitut lagundu. Herriarekin konpromezuak dauzkat. Eta arratsaldean etorriko naiz, ados. Baina mandarin emperadorearen andreak ez zuen alakorik ulertzen. Eta serre hurbildu omen zen laranjonduen tara. Eta ziztu bizian ibili omen zen batetik bertzera. Ez dut ulertzen, nola ez da etorri nirekin munduko unen abanaiz, ederren abanaiz. Sumatu omen zuen norbait, laranjonduen artean. Nor dabil hor, agertu dadila, nor dabil! Eta eskale bat agertu omen zen. Kaixo, mandarina. Ni urrutitik nator, eta gosetuta eta egarrituta nago. Zule laranja bat hartu dezaket, nire utxune hau asetzeko. Pentsatu ere, nire laranja ondotik, laranja bat hartu, ez, eta ez. Baina, ezin dut aurrera jarraitu, nekatu eginago mandarina, ulertu behar nauzu. Guardiak, etorri gizon honen bila. Eta eskalea, papatean, eraldatzen hasi omen zen. Azti batean bihurtu, eta laxe erran omen zion. Mandarina. Ez duzu bihotz handia, hala tokatu da. Eta bihotz txiki horrekin, ez dakizu zer den herriari eskaintzea, herriari daukazunetik ematea. Horregatik, bertze izaki batean bihurtuko zaitut. Eta hala, ikasiko duzu zer den elkar banatzea. Eta mandarina, ies egiten saiatu zen, baina aztia azkarragoa izan zen. Gau hartan,
emperadorea iritsi omen zen etxera, eta galdezka aritu omen zen. Barkatu, ikusi alduzue mandarina. Guardiak, ideiaren bat balduzue, non dagoen ere emaztea. Denek, ez zerraten zioten. Azkeneko aldiz, laranjuen artean ikusia zutela. Eta emperadorea abiatu zen, eta ibili zen bila egun luzez. Goizero, goizero, bueltaka, bueltaka laranjon duen inguruetatik. Eta egun batez, ohartu zen, bazegola zuhaitz bat, ez zela bertze irudi. Laranjon do bat zirudien bai, inaskoz txikiagoa zen, eta bere fruituak ere, kikiagoak ziren. Eta hurbildu zenean, usain duzu alarik, bere emaztearen urrina etorri zitzaion burura. Eta hartu zuen fruitu bat, zabaldu, eta probatu zuelarik. Bere emaztea musukatzean sentitzen zuen zaporea sumatu zuen. Mandarina, zu zara? Orduztik, goizero, goizero, bere azken egunera arte, emperadorea, goizean, aritzen omen zen herriaren dako lanean, eta arratsetan, hurbiltzen omen zen, laranjondo txikira. Ordutik aurrera, mandarina landarea bezala ezagutua, mandarina txiki bat hartu, eta Andrearekin oroituz, goxatzen omen zituen arratsak. Eta Manuel, orain, zuretzat, adarrau, mandarina landarearena, eramantza zuzure herrira, eta hala, zabaltzen duzunean eta probatzen duzunean, berriz, ona itzuliko zara. Eta Manuelek, adarra hartu, eta berriz ere, Euskal Herrinuntz bidea abiatu zuen. Eta iristean, kontatu zien herritarri gertatutakoa, eta unitzek, ez zuten sinetsi, baina arek, adarra landatu zuen, eta urte batzuk pasatu ondotik, adarra landare bihurtu zen, eta mandarina goxoak ematen hasi zen. Egun hartatik aurrera, erraten dute, kaskanten, herritarrak maiz joaten direla zuhaitzera, hartzen dutela mandarina bat, zabaldu, eta probatzean, Txinaraino bidaiatzen dutela, lekutik mugitu gabe. Akaso, zuk ere, konbentzitzen aldituzu gurasoak, gerran eramateko kaskantera, eta aukera izan ezkero, probatu mandarina bat, eta jakinen duzue, kontatutako istorioa. Benetan, goxua bezain, egiazkoa dela. Eta egia, edo gezurra, bi begien artean zer daukagu? Sudurra.